Bueno, en fin, jarritu hemen. Jenitxu, ja bukatzen ari gara aurrera guaz eta pena ematen didalako, talde oso egon behar garelako. Eta baditugu, ez da, gogoratzeko, hola, lehen esan dut polibalienteak izan bagirala, ez dakit polibalienteak, akaso lotxigabeak, akaso dirutza ordaintzen digutela eta horregatik dena egiteko pres gaudela. Etxe honetan, baina Telma eta Luis ere izan ginen. Telma, Luis, kotxea eta agertzen zen, edo zen. Thelma. I'll get it! Benetan uste duzu gaurkoan ez gerala pasa? Hey, how you doing, little housewife? Louise. Ez, egurra eman diogu denei, betiko moduan. Gu hor beti rebeldeak ginelakoan, eta oain zea, lanetik etxera, amora xarrako zela. Rezer? Ja, ez dago pote ziztrinik hartzeko aukerarik ere, ez lagunekin euteko 2 metroko distantzia gutxi gora bera neurtu beharra, hau bizitza tristia. Bai, alaxe jarri dizkigute gauzak. Kontu ze? Kontrola. Go! You sure? Yeah. Get it. Kaixo, bai Gabon, lanetik, bai biget, elkarrekin lan egiten dugu. Bai, nik ez dagoet kotxerik, horregatik ekerri nahu berak, onjarbitik ekartzen haguna, ez garraio publikorik ere ez detartu, ze urruti gaude grabatzen, ez agiri ez daukagu laneko ere. Ez digute paperian ez daukagu, nik eukidezaket, korreoan edo horrela baina Itxain, deituko, nortasun agiri ere, ai, Jesus. Tori? Bai, nahi badezu orain bialtzen digute, telebizatik gatoz eta ez dugu gainean. Niko eukikoet korreuan, bilatu dezaket. Baina argazki bat atera, ez da, miren? Bai, begira, mobilean badaukat nahi badezu bira. Gaur atera dugu, arropa beratik daude. Gauza bat esate izuet, ikusi gaurko programa, kolpez kolpe, gauko 10etan. Zoragarria. Bai, orduan, bale, bai, eskerrik asko, karnetak. Bale. Eskerrik asko, Hau lerdaparia. Zeinu? Baizea, hoiek. Hala! Akaso lotxa gutxi daukagun seinale, baina hau nola lutxa ere izan daiteke. Akaso hau nola hasi zen, pandemia garai, bete-betean, Telma eta Luis bezala gindoazen kotxean, Mirentxuetani, eta, miren? Bai, zuk esan duzu bezala, pandemia garaia, herriak itxita, mugatuta geunden nondik nora joan genezaken, eta programa grabatu, eta nik horeretara eraman nuen naroa, etxera joan beharra zuen bestela garraio publikoan, eta esan nion, nik hurbilduko zaitut. Ertzainen kontrola, eta horri ikusti guztue guri, ertzainen kontrolan esaten lankideak ginela, horeretara eraman behar nuela, horeretan sartzea bakarrik egingo nuela, guk farre batzu bota genituen, erakutsi nion grabaketaren irudiak erakusteko, bai ez, telebistatik gindoala, ginala servizio esencial, eta hortik gindoala. Esencial. Total y absolutamente esencial. Guretzat behintzait bai, beste inorrentzat igualez, baina guretzat bai. Eta hone etorri ginean urrengo astean kontatu genuen eta esan ziguten. Parodiatu zazue, hori ikusi egin behar da nola izan zen. Eta sofan eseri eta parodiatu egin genuen. Eta hortik sortu zen, guretzako eromen txiki bat, baina hori izugarri ongi pasa genuen egiten, aktualitatea beste modu batean jorratzen genuen, eta ez zegoen gidoirik erabat improvisatua zen, honea iritsita gaur. Sekretu guztiak ez kontatu. Kontatu sekretu guztiak. Eta hemen ez da ezer improvisatzen. Edo dena, improvisatzen. Garenak gara, gure eromenarekin, bakoitzak bere eroa dakar
ireki etxetik, eta hoxe da atera zena, ondo pasa genuen, Naroa? Oso ondo pasa genuen gidoia, bueno, esan du improvisatzea, pentsatzeko zuek benetan oso azkarra gerala, bapateko hortan, baina gezurra da kriston gidoilari taldea dago, hementxe, nire ondoan, demo guztien etengabe gauzak esaten eskerrak zuei ere, kamera ez ditugu aterako kamaran, badakizulako, hor daudela, en fin, zoragarria izan zala Telma eta Luis egitea ere, zergatik? Zorua gaudelako. Eta zuei ere parre eginarazi eta momentutxo on bat pasarazea garrantzitsua dalako. Ez bakarrikan egunerokoak ematen dizkigunak, baizik eta parra ekine bera bakarri dago. Ez duzu imaginatzen ez da, zein ego eta zuen, eta hau grabatzen badegu eta egiten badegu, bai, bere izan zen. Beno, en fin. En contra de lo que el feminismo radical dice y acusa, el cristianismo ha... Después de Bilbao vamos a ir a Guipúzcoa, vamos a visitar Getxo. Amaitu nuen Jose Zurmendiren Renan eta nazionalismoaren inguruko liburu handi hori. Nazio arazoaren eztabaidan erabiltzen diren topikoak eta gezur interesatuen kritika da. Saiakera oso ona. Eta gaur Daniel Sarriugarteren erraiak hasinaz lehitzen. Frankfurteko biblioteka batetik Gasteizko estudiante logela batera etorren naiz. Gaur azkenengo 20 urteetan idatzitako poesia, paper solte eta zirriborroetatik apurua garbia pasatzen aritu naiz.